promozioa behar du Alantxoak, zergaitik utzi zuen merkatuan utzunea beste batzuek bete zuten. Eta guk berriro gogorazi behar dugu bi gauz. Bat, antxoa badaukagula, 24.000 tona ditugu, orain arte milioe bat arrantzatu da, milioe eta 100 gaurko arrantzakin, prezioa hor dabil, 3,40 horrela, nahiko, bueno, hor dago. Baina berezitasuna, berezia handiena duna guretzako gaurko egunean da, ze promozio eman, eta antxoa saltzen dugula eta jaten dugula oso ondo gure etxetan bai, baina berriro merkatu, kontserba merkatuan sartu beharra daukagula. Eta argi utzi behar dugana da, gure antxoa ezberdina dela. Bueno, nik esaten dut ezberdina eta hobea, baina egitan esaten dut, baina ezberdina dela bai. Eta orduan oso argi utzi behar du pertsona batek erosten dunean, lata bat erosten dunean antxoa, jakin dezak. Ala egitan kantauriko antxoa dela, hori da gure helburua, valorizazio hori ematea, eta hori egitan merezi dute. Ez bakarrik arrantzaleak, ia mila arrantzale daude lanean antxoakin momentu hontan, baina zenbat neskatia, zenbat zarea josten duten emakumeak, zenbat komerzializadore, milaka pertsona, eta nola ez, gu konsumitzaileak baita ere, hor ditugu sai eta gustora jaten digun produktua delako hor gabiltza.